Bueno, arratsaldeon, plenoa hasiko dugu, bale? Bai. Bueno, lehenengo puntuan, 2023ko martxoaren 19an eta 21an egindako bilerei dagozkien aktak onartzea. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Bigarrena, udalaren eta udalkirol patronatuaren 2023ko ekitaldari dagokion aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Leheni daukagu alkatatzaren ebazpena eta ebatzi du udal honen 2023ko aurrekontuaren likidazio onartzea eta bertan agertzen da daukagun laburpena eta aipatzekotan gastu orokorretarako diruzaintzako gerakina 3.455.800 eurokoa izan zela. Eta bigarrena, Gipuzkoako Foru Aldundiari likidazioaren espedientea bidaltzea eta udalbatzarrari dekretu honen berri ematea hurrengo bileran. Eta gauza bera daukagu kirol patronatuarena, lehendakariak ebatzi zuen patronatu honen 2023ko aurrekontuen likidazio onartzea, bertan agertzen den laburpenaren arabera eta gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinak kasu honetan 140.351 eurokoa izan da. Hirugarren puntua, 2024ko ekitaldiko udal aurrekontua aldatzeko kreditu txertaketa bidez 2024 zenbakia duen espedienteren berri ematea. Kasu honetan, alkatetzaren ebazpenak honela dio, lehenengoa berariaz egindako proposamenean aipatzen diren kreditu txertaketa bidez, kredituak aldatzeko espedientea udal honen aurrekontuari dagokiona eta ondorengo laburpenaren araberakoa, onartzea. Eta hor kuadroetan azaltzen da kreditu aldaketa egiteko proposamena, ze gastuen partida diren, eta kreditu txertaketaren finantzaketa. Kopurua guztizkoa da 1.550.123 eurotakoa. Egintza hau bestelako tramiterik gabe, irmoa eta bete beharrekoa denezkero, bidezkoa da onartutako aldaketa hau, kontu hartzailetza zerbitzu kontabilidaden gastuen zein sarreren ataletan berehalako ondorekin islatzea. Eta hirugarrena, udalbatzarrari egingo duen lehen bilkuran akorde honen berri ematea. Laugarren puntua da 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuaren kreditu gehigarrien bidez aldatzeko 2024 zenbakia duen espedienteren berri ematea. Kasu honetan beste alkatatzen ebazpen badaukagu. Kasu honetan 2024ko aurrekontuetan, udalaren aurrekontuetan kreditu gehigarriak aldatzeko espediente hau onestea. Kasu honetan sortzen diran kreditu aldaketa da 150.000 eurokoa inbertsioak lokaletan egiteko eta finantzatzen da gastu orokorretan diruzaintzako gerakinetik. Eta egintza hau ere irmoa da eta kontrolatzaile zerbitzuek kontabilidadean berehalako ondorioekin islatzea gastuetan eta sarreretan eta udalbatzarrari egiten duen bilkuran akorde honen berri ematea. Bosgarren puntua daukaguna da 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuaren kredituak kreditu gehigarrien bidez aldatzeko 2024 zenbakia duen espedientea onartzea. Kasu honetan daukagu antolakuntza batzorde informatiboaren irizpena eta bertan azaltzen dien aurrekariak kontutan izan da, honako akordioak ardezala proposatzen dio osokoari. Lehenengoa, berariaz egiren proposamenean jasotzen diren udal honetako gaikuntzaren bidez kredituak aldatzeko espediente onartzea partiden araberako ondoko laburpenari jarraiki. Kuadrotan azaltzen da, 2024ko aurrekontuan kredituak gehigarrien proposamena, guztira aldaketen kopurua 456.700 eurokoa dira, eta kreditu gehigarri honen finantzaketa, gastu orokorretan diruzaintzako gerakinetik hartzen dira aipatutako 456.700 euro horiek. Bigarren akordioa Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta iragarki taula ofizialetan argitaratuko iragarkin bidez 15 egunean espedienteak jendearentzako esposizio publikoan jartzea. Eta hirugarrena,
inongo reklamaziorik aurkeztu ezean, aipaturiko espedientea behin betirako onartuko dela ulertzen da. Puntu honetan zerbait aipatzeko? Ez. Bozkatu egingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Seigarren puntua, eskariak eta galderak. Bai, Itziber. Bueno, zinemako langileak apirilaren 11-tik greban daude. Bueno, gu langileekin bildu ondoren jaso dugun informazioa arabera esleipenak, esleipenean espliegoetan jartzen da, 2 urte gehi 2 biko zerbitzu emango zala. Lehenengo 2 urteak igaro dira, baina zerbitzua enpresak laga dezan 40.000 euroko kalte ordaina eskatzen dio udalak. Hori da gure informazio arabera dakiguna. Pleguak irakurri ditugu eta pleguetan kalte ordain honen edo izun honen honi buruzko ezer ez da ageri, behintzat guk ez dugu ikusi horren, beraz honen jatorria edo arrazoia zein den jakineko genuke, hori alde batetik. Eta gero, udal bezala gure ardura da, gure erantzunkizuna da zerbitzu publiko guztiak ahalik eta baldintza egokienetan ematea. Herriko antzokia itxita daukagu eta gatazka honen ondorioak geroz eta latzagoak, geroz eta gogorragoak dira, bai langileentzat, bai kultureragileentzat eta azken finean ere baita herritarrentzat ere. Udala zuzenean interpelatua dago gai honen inguruan, eta egoera hau desblokeatzeko jarrera aktibo bat izan beharko genukena, guk hori pixkat faltan botatzen dugu, orduan galdera da egoera hau desblokeatzeko zer da udal gobernuak planteatzen duena. Jasota geldituko da galdera hau eta erantzungo dizugu. Atzo bertan elkarrekin egon ginen, gai honetaz ez zenuten ezer komentau, ez dugu uste hau edianik moduak, aurrez ezer jakin gabe, zue prestatuta ekartzea gai bat, eta guri horrela harrapatu nahi izatea. Ez aigu berdintasun egoera baten gaudenik iruditzen horrela planteatzea, guk gaia planteatzen ditugunean, aurrez jakitzen dezue zeintzuk izango dian gai orden baten bitartez, eta uste dut, atzo bertan elkarrekin egonda eta galdetuta ia zerbait komentatzeko zauan, gaur plenora ekartzea modu honetan, beste guegok ikusten orduan hori horrela izan da, galdera jasota geldituko da, eta erantzungo dizuegu berdintasun egoera beten. Bigarren galdera bat daukat, eskari bat kasu honetan, ez dugu uste guk gure galderen berri eman beharrikan daukagunikan plenu honetan, orain arte behintzat inoiz ez duguen, eta ez dugu uste hori egin daganiken, gatazka hau daramate langileak denbora luzez, duk uste honen inguruan erantzun bat emateko aukera egon badagoela, gutxienez udalan jarrera zein dan jakiteko aukera badagoela, eta, ikusiko dugu erantzun ematen zaigu, baina ez da inolaz ere zuk aipatzen duzun horretarako, baizik eta herrixan dakagun arazo nabarmenat handi bada, eta gainera dakigu hitzarmen bat sinatu zela, iaz langile eta enpresaren artean hitzarmen hori ez da bete, beraz, uste dugu, esleipen hori bertan bera lagatzeko aukera egon badagoela, guk azkenean ere bai informazioa falta zaigu, eta horregatik ekarri dugu galdera hau udalera, eta enpresan eta langileen arteko arazo bat dela hori ezin da ukatu, baina era berean ere bai gu udal bezala eta zerbitzu publiko bat ematen ari garen heinean, gure ardura da egoera hau desblokeatzea eta beharrezko dira neurri guztiak jartzen. Eta gero, bigarren galdera, kasu honetan eskarixa, izango litzateke, herritarrek daukate arreta zerbitzuaren bitartez, herritarren arreta zerbitzuen bitartez, beraien kezka, eskari, gauza guztiak udalera bideratzeko erabiltzen duten bidea, eta ordezkari politiko guztiak, udal hau osatzen dugun ordezkari politiko guztiak daukagu hauen berri modu zuzenean izateko, jakiteko zeintzuk diren ezagutzeko eskubidea eta beharra.
2024 urtean gaude eta hori ahalbidetzea teknikoki posible den arren, EH Bilduko zinegotziak une honetan ez daukagu aukerarikan herritarren eskari edo kexa hauen berri, kexa hauek zeintzuk diran ezagutzeko. Bai aurreko legealdien eta baita legealdi berri honetan ere, arazo hau hainbat alditan planteatu dugu, leku diferentetan, bai batzordetan eta bar, eta udal gobernuak oraindik arazo hau konpontzeko inolako neurririk hartu ez izana, guretzako hori bai iruditzen zaigu dela kezkagarria. Beraz, eskatzen dugu ahalik eta azkarren egoera honi soluzio bat bilatzeko neurriak hartzea. Lehenengoari erantzunez, guk noski, ez euk izatantzarik ez dizuegu esango nola jokatu behar dezuen. Bai esaten deguna da, gure ustez, eztabaida bat, edo gai konkretu baten inguruan hitz egin behar bada, berdintasun egoera baten behar dela, eta elkar terreno berdinean errespetatuz, eta ez dut uste momentu honetan, baldintza berdinetan etorri geranik. Guk gai ordema planteatzen dugu, eta zuek galderak ondoren planteatzen dituzue, zuen eskubide guztiakin orain. Guk uste dugu, aurreko astean, 4 batzorde eta atzo elkarrekin egon eta gero, eta jakinda, barkatu hitz egiten hau, eta errespetatzea eskatuko nizuke. Aurreko astean 4 batzorde egon zian, atzo elkarrekin egon ginen, egunero egoteko aukera daukagu, eta plenora ekartzen da, noski hau esala atzo hasi, eta horrek oraindik eta arrazoi gehiago ematen digu, konturatzeko edo antzemateko beste borondate bat dagoela galdera hau plenoan planteatzeana. Ze gai honekin hauteskunde aurretikan gaude, orduandikan 11 aldiz elkartu gera, eta gaur arte plenoa iritsi arte ez da gai honen inguruan galderarik egin. Hori da gure interpretazioa. Nik zuei esaten ez dizuedan bezala zela jokatu behar dezuen, ez dut uste zuek guri ezer eragotzi beharko zenigut ketenik. Eta horregatik erantzuten dugu modu honetan. Zuek jokatu, zueri iruditzen zaizuen bezala, eta guk gure moduak ere erabilizko ditugu, beti elkar errespetatzen baldin bagera. Eta eskaerari erantzunez, esan jasota gelditzen dela eta landuko dugula. Ez komentatzeko da, bakarrikan hola indot, esan duzunez egon diala 9 batzorde dozak eze, aste honetako batzordian bai komentatu zan, gai hau herritartasunean. Neuk inaban galderia eta neuk eraman aban gaixa. Horren ez da ez dugula eraman plenora arte. Gai hau eraman da eta hitz egin zan galdera erantzunetan batzordian. Pentsatzen genunean, gai ordenean igual sartute egon beharko zala, jakinda kulturako agendako hainbat ekitaldi deusestuak izan ziala. Eta hor kultura lantzen danez herritartasunean eta esan ez egon gai ordenean puntua, galdera erantzunetan galdetu genuan. Posten izola izan bazan, pentsatzen dut orduan landuko zenutela, eta pentsatzen dut gaur ekarri dezuen moduan ekarrita, ulertuko dezuela, ez gerala gaian inguruko balorazioetan sartuko, eta gaia beti bezala elkarrekin landuko degula, datorren astean berriro ere elkarrekin egoteko deialdi eukiko degula, eta aste honetan ere bai beharko balitz elkarrekin egoteko aukera daukagula. Esan baita ere, guk langileekin harreman zuzena eukitzen ari gerala, prozesu guztian zehar hori por descontado, bai. Espaldin badago beste ezer, plenoa bukatutzat emango dugu. Ondo izan.